Euskal Jaurlaritzak egindako jarduerak arin eta eraginkortasunez gauzatu dira. Gertakaria eman zenetikan, une hortatikan bertatikan hasita. Hasierako premiako neurriak evoluzionatu egin dute, gauzak desberdinak dira, baina 3 dira egin beharreko lanak eta horretan dihardugu. Alde batetikan, desagertu ziren pertsonen erreskatea, oraindikan dakizuenez Joaquin Beltran agertu gabe dago, eta bilaketa erritmoarekin mantentzen gera, eta gure konpromisua da bilaketa lanarekin jarraitzea gainera. Gero, lehendakari ordea den Josu Erkorekak aipatuko du. Bigarrena, ingurumenari dagokion kaltea, lantzea eta prebenitzea gehiago gerta ez dadin. Eta hirugarrenik eta ez garrantzia gutxiena duena, zabortegia egonkortzea. Zabortegia ez badago egonkor, bilaketa lanak ere zailak egiten direlako. Emergentzia lanean baliabide guztiak jarri ditugula. Urteko sasoi onenean ez gaude, baldintza meteorologikoak ez dira hoberenak, baina hala ere lan erritmoa konstante mantentzen da. Eta esan daiteke bataz beste 5.000 metro kubiko ateratzen dirala egunean, eta horietatikan 1.200 bilaketa operatiboari dagozkie.